Niretzako da garrantzitsue dalakon geure kulturien parte garrantzitsu bet, geure arbazu eta geure erruetatik datorren zeu zer, da hori da geure geukarenaren parte garrantzitsu bat euskerie, geure hizkuntzie, hor eitzen gara, euskeraz eitzen gara adierazi edo espresa edo, bueno, garrantzitsue da eta eginen bide. Eta garrantzitsue da be bai ez galtzeko, Baskanien munduko hizkuntzari zaharrenetarikoa da eta mantenidu bide. Horrek beran aberastasunedako gaur egunien munduen guez globalizazioen eta berdinketa batera, danak esan bidabi bardinek, bardin jantzi, eskolatan dana ezakin bidabi gauze bardinek, berdinketara. Eta azkanien euskerie gure berezitasun beta, gure aberastasun beta, eta garrantzitsue da.